Arratsaldeon, Saloa telebistaren 25. urteurrena ospatzen ari garen honetan, gaur bigarren hitzaldia dugu. Atzo hasiera eman genion zikloni eta Miguel Mari Elosegik Nafarroako basoetaz hitz egin zigun. Gaur gai mamitsua dugu, izan ere pentsioetaz hitz egingo dugu eta gure bigarren hitzaldi honen izenburua pentsioak emakumeen egoera da. Gai aztertzeko Mertxe Mendez, Nekane Berri Otxoa eta Ana Sarobe gonbidatu ditugu. Eta esan bezala pentsioen arrakalaz eta horrek ekartzen dituen ondorioez hitz egingo dugu, bai ekonomikoak, bai sozialak. Besterik gabe eta gai mamitsua eskuartean dugunez, lekukua pasatuko diet nire edo gure gonbidatuei, beraz, zuena da hitza. Bale, arratsaldeon guztioi, ongi etorriak, eskerrik asko etortzeagatik, hitzaldi honetara. Lehenengo gauza, pensioen inguruan, badamarkigu, kasi 5 urte astelhenero biltzen garela, hemen adibidez Iruñan udaletxeko plazan, eta beste herrialdetan ere biltzen gara, eta haien artean emakumeok ere noski. Orduan ikusita ze desberdintasuna dagon pentsio batetik bestera, esan edo arrakala dagon genero gati, orduan pentsatu zen, oin dela 87ko, udazkenean, azaroan, Euskal Erkidegoan aurkeztu zen estatutua eta hori honek egin zen, da Euskal Emakumeen Pentsionisten Plataforma. Eta aurkeztu zenan, eta bi autonomietan gaudelako hemen hegoaldean, principios momentu gaude hegoaldean, aurkeztu zen Nafarroan 2019ko otsailean, Nafarroko gobernuan. Eta horrekin, gero ikusiko dugu pixka bat, eta gero interesatu da bali mezarete, baditugu horrekarri ditugu helburuak eta gure zeak, orduan, da arrakala hori desagertzeak lan egiten dugu. Horretan, egiten dugu lana beste talde mistotan ere, pentsioak, lehenengo gauza da, pentsioak guztienak hobetzea. Guztiak hobetzea. Ze batzuk, gizonezko batzuk badituzte, pentsio sumo kaskarra. Asko zer gehiago, emakumea noski. Eta orduan, horrekin ari gara borrokatzen. Bereziki, honeka bezala, egiten dugu, landutzen dugu gehiago emakumeen papera, historia honetan. Orduan, ikusiko du pixka bat, orduzue ikusteko, ze hori, zer den honeka, hori da, Euskal Herriko Emakume Plataforma. Eta gure lana talde mistoan egiten dugula lana, eta enpleguta lana egoera desberdinak ikusten ditugu, ze badire batzuk egoera oso kaskarratan bizi direnak, eta beziki behiratzen dugu hori, emakumena ere. Eta, gero, adibidez, aldarriak eta hori ikusiko duzu gero horrekarri ditugunak, eta gu biok nekanek nizati bat ingo du eta nekanek ingo du bestea, eta guk oinarrizko aldarrikapenak itxintxugu pensionina, pensione guztiena. Eta, hori, adibidez, pensioni egoera KPI errealaren arabera, egiten duten nahi dutela, pasaren urtean ere, gelitu ziren emeste diru eman gabe, egiten dute bere kontuak, egiten dute batez bestekoa, eta horrekin ateratzen da txikia. Egiten dute azaroaren batetik, azaroaren bukaeratik, abendua hasiera arte, urrengo urtera arte. Eta, egiten duten nahi dituzten kontuak, gutxiago izateko. Eskatzen duguna guztiontzat, emakume barne noski, 1.080 eurokoa. Orduan, genero arrakala dena eta nahi dugu hori berdintzea, eta dena dela 1.080ekin badamazki urte hauek, eta imaginatu zenbati gotzen ari den bizitza, orduan, nabaritzen da, hori txikiak elitzen nahi zaigu. Eta batzuk esaten dute pensionistak, bakarrik esten duzue pensionina, ez, langileen are bai. Abez, gutxiengo soldatare eskatzen dugu 1.200, hori ere nahiko imarko litzateke eguneratu, bale? Lan erreformak adibidez, desuespeatzea, eta gero baita ere pensioen 2011 eta 2013ko pensioa reformak aldatzea. Aldatzea desuespeatzea, mejor dicho. Gero sostengarritasun faktoria, ezabatzea.
kopago medicamentazo deitzen dena hori gauza bera, zelen ez zen pagatzen, orain pagatzen da, jubilatuak ere, pensionistak pagatzen du. Aurre jubilazioaren penalizazioa hori ere ez patzea. Bai, hori ziren pixka bat orokorrean, ni hori orokorrean egiten ditugu guztientzat, gizonak eta horiak. Nahi dut ikustea hori grafika hori, ez dakit hortik ongi ikusten duzuen, arantxa jarri hor? Bai, bale. Ez dakit ikusten duzuen zer desberdintasuna dagoen, moreak dire gara gu, emakumeok, eta bestea dire gizonezkoak. Hori ikusita zer izango zen dutek, Zergatik duzen zaizuen, irakurri beko, ez dakit ikusten duzen ongi, kopurua. Bekoa jartzen du, 1.150 eurotik, 989,89 eurora. Tarte horretan, emakumeak ikusten duzue, morea gu, ditu zenbat ditu. Ze desberdintasuna dagoen. Aldiz, gizonezkoa badaude txikiak ere dituztenak, baino askoz ez gutxiago. Ikusten duzuen nola joaten den aldatzen? Kopurua igoala, emakumeen kopurua jaisten da. Bakarrik azkeneko horretan, 2.800 zagitzen batetik hori da topea dena, teoria, vamos. Eta horre ikusten da emakume pixka gehiago, baina, bueno, nire ikusten duzue gero nola. Zergatik ikusten duzue gertatzen dela hau? Zergatik? Pues emakumeek hori torrente handiena dira nagusiak eta entzitik kanpo ez zuen egin lanik, hori da. Hindu egonda etxean etxekoak zaintzen. Aurrak, zaharrak eta gaitasuna zutenak eta mundu guzia. Eta baina horretu gabe, noski. Eta ez hori bakarri barkatu. Ez hori bakarri. Baita ere, bueno, gero nekan eri utziko dioz, topatuko du berak, ez gara karrekin egongo, baina badaude gero beste batzuk ere, lan kaiskarrak ere badaude hor. Nekanek azalduko du, detaile gorekin eta hori. Barkatu. Ez, esan behar nuen nire amatxi komentatu dira gaur, justo nire senarraren pentsioa ez banu, ezingo nintzateke ez da bizi. Eta nire amatxi lan egin du bizitza guztian zehar etxean. Eta hau da horren adibide. Bai. Bueno, pues hori nekan eri utziko digu, pizkat berak azatzeko, bale? Bueno, alde batetik eskerrik asko etortzeatik eta zuek gonbidapena egiteatik. Bueno, hori ikusita, arrakala ikusten dugu handia dela emakumeen eta gizonen artean, zaintza izan da behar bada igual motibo edo handiena edo arrazoi handiena halako arrakala izateko, eta gero baita ana komentatu indu prekarietatea. Zen horre askotan komentatu egiten dugu zeinek egin du lan eta zeinek orduan emakume guztiak lan egin dugu. Gertatzen dena batzuk izan dugula enplegua eta beste batzuk ez. Enplegua izan dugunok, hor baita, segun ze enplegu mota izan den, daude lan batzuk oso kaskarrak dienak eta egia da normalean emakume asko dauden lekuan sospetxosoa da, zeren izaten da soldata oso bajua daukalako, eta orduan horri ikusten da eta aurreko grafikoa nabarmen izan da, bajuak emakumeak dituztela eta soldata handienak gizonak izaten ditula. Hemen, alde batetik baita saltzen dira datu batzuk, jubilazioa nolakoa dan, eta orduan gero azaltzen dira baita invalidez eta alarguntasuna. Ezintasuna eta alarguntasuna. Alarguntasuna normalean izaten dira enplegua izan ez dutenak. Eta orduan, esan dezun moduan, oso bajuak izaten dira baita alarguntasunaren soldatak.
Eta, bueno, alde batetik, normalean orain arte behinepen 100-12 bakarrik ordaintzen zan. Eta, bueno, pentsatzen dugu persona bat faltatzen danean diferentzia handia ez dala izaten. Gero kopuruetan ere ikusi behar dugu zenbat emakume ere alarguntasuna kobratzen dutela, naiz eta bere soldata izan, orduan datuak batzutan ez dira hain zehatzak. Eta gero baita ezintasunen kopurua, emakumeen kopurua txikiagoa da, zeren azkenean hor ez daude sartuta ezintasuna bere lanean, etxean edo egiten duen lekuan, ez dira azaltzen, zeren enplegua nola ez dute izan, ezintasuna hori ez da azaltzen datutan. Bueno, ez pixkat hortik dijoa, ez da gita behar bain hemen. Bueno, gero behar bada hemen azaltzen dira baita adinaren arabera pentsioak, zenbat pentsioa daude, orduan ikusten dugu pentsio kopuruan altua dela, emakumeen nahiko altua, eta baita nola dijoan haunditzen, baina horre ez daukagu konparatzeik, baina kopuruak behar bada gesten dira, soldataren kopuruak. Eta gero alarguntasuna suposatzen du 100-83 emakumeak dira. Gero, emakumeak lan edo enplegua ez dute izan, orduan bere bikoteak ez dauka alarguntasunik kobratzeik. Hori izango zen, ez dakite, desbiatzen nahi zen, nire txuleta ateako dut. Hori izango zen pixkat egoera, emakumeen egoera beti txarragoa izaten da gizonen baino. Baina, gero soldata txikienak, 164,8 emakumeanak dira, eta soldata handienak gizonak daukate, eta horiek suposatzen dute 35,3, 100-tik zerbait hortaz, datuak horiek izango ziren. Ez dut ikusten, Gero bakardadean, kopuruak dira, honek soldata bajuak izatea ekartzen du ondorio batzuk, eta zur lehen aipatu duzu ondorio sozialak direla, ekonomikotik aparte soziala baita. Orduan bakardadea ezin ikusia gerala, alde batetik gero arazoak marginazioa, arazoak daukagu osasun gero pixkat esplikatuko dugu, eta gero indarkeria izaten da gai importantea. Bakardadea, ikusten baldin badugu, zenbat pensionistak daude, izango ginen 139,941 totalean, hori da Nafarroko datuak dira bakarrik, eta 75 urtetik gora. Eta hortik pentsioak gizonak dira 58.000 eta 918. Eta emakumeak beti izaten dira gehiago,
Bueno, egia da, bizi iraupena luzeagoa da emakumena, leku guztietan. Eta diferentzie, bueno, izaten dira, 4-5 urtekoak. Ez dakit hemen uste dut daudela 81 eta 85. Bueno, hau da, zenbat persona bizi dira bakarrik, baita die Nafarroko datoak. Bueno, datu hauek ez dira izaten ikusten dezue direla 2018koak. Bueno, gauzak hauek aldatu egiten dira eta COVID-ekin aldaketa handiagoa izan da. Orduan, ez dakit 4 edo 5 urteko berritu egiten dute estadistika horiek eta orduan, bueno, hor pixkat galdu egiten geha. Bueno, bakardadea izaten da, bueno, hor daukagu guztira, azkenean, hainbeste papelak, 30.700, emakumeak 21.700, eta 9.000 izaten dira gizonak. Normalean, emakumeak askotan bizi dira edo bizi gea bakarrik 82 urtekin eta holaxe, eta bueno, kuriosoa da, niretzat behin gizonak normalean olako edadekin edo ja edade batean ez dute, familiek beak ez dute usten bakarrik bizitzen. Emakumea moldatzen da. Eta orduan, bueno, zenbat kasutan, 80 urte eta bakarrik bizi geha. Eta egia da, moldatzen gehala. Orduan, beste aldetik, bueno, lehen aipatu egin deguna baita, gizon gutxiago daude ja edade hontan, eta herri guztietan izaten dira, bueno, konkretuki Gipuzkoan egin genuen udaletxe batzuetan datu bat jaso, eta bai, azkenean gizonak askoz gutxiago dira, bakarrik bizi dianak, normalean edo juten dira seme-alaben etxera edo lako zerbait. Bakardadea ondorioak ditu. Bueno, alde batetik, 100-etik 22 persona bizi dira bakarrik, osea, miskat orokorrean. Bakarrik bizitzea ekartzen du, alde batetik motiboa izaten da, edo bikotea, edo hildala, edo bestela, batzutan izaten dira, batzutan baita erabaki egiten dutenak, ezta? Eta orduan, honek arazoak ekartzen ditu, bakarrik egotea, depresioa, dementzia, desnutrizioa, eta gaixotasunak ezurretan eta baita zirkulazioko arazoak, igual posiblea da gutxiago mugitzen gehala bakarrik egoten geanean, eta gortasuna baita oso maiz izaten da. Nik uste dut gaur egun emakumeak askoz gehiago mugitzen gea talde desberdinean parte hartzen degulako. Eta hori noski oso ona da. Bueno, izaten dira edo gimnasiara juten zehala, edo pintatzea, edo yoga, edo talde baten jostea, edo orduan... Edo konzentraziora. Baina, bueno, normalean hori. Orduan, bai egia da, askotan topatzen zehala, emakumeen taldeekin, ja edadeko emakume taldeekin, parte hartzen dutela antolatzen diren gauzetan. Orduan, bueno, ber pixkat.
Gero, beste bat izan zen, ez dakit mertxe jarraitzen nahi naizen nire enrollo. Beste aldetik ere, lana eta uzten degunean, desagertu egiten geha. Bai, lanetik noski, baina nik uste dut inorrek ez dela preokupatzen gutaz. Sentsazioa daukatzen nik, agian zenbaki bat zaretela, ez? Bai. Eta orduan, pixkat hori gero komentatuko dugu, baina instituziotan eta holaxe, lehengon entzuten nun, COVID-ekin gazteentzako antolaketa egin dute, zeren depresioak eta arazoak izan dituztela, eta esatezua eta helduak. Marginazioa, administrazio garbi dago, ez direla preokupatzen gutaz. Eta gero, baita, ez dakite indarkeria deitu edo osasun gaian, 69 urte egiten dugu kolonoskopiak, mamografiak eta bapatean desagertu egiten dira aldatzen geanean eta orduan kopagoa izan da baita eta orduan behar ekonomikoki behar handiagoak daudenean, gauz horiek egin behar baldin baduzu, ordaindu egin behar dezu. Orduan, hori da pixkate... Markatu nekan, edo batzutan joaten baldin bazara, ez dakit zer duzula, baduzula, eta dire, eske hori da histeria, gogoratzen duzu, ingenuen pasaren urtean egin zen, ingenuen honekak egin zuen, Tolosan egin genuen zea bat, foro bat, indarkerian zea. Hemen Nafarroan egin zen oain dela urte batzuk upnak, markatu, upnak. Egin zuen inaien esan da, egin zuten 50 goitiko ikerketa bat. Goitako bat, egon zen Tolosan, 5 egon ziren. Eta gogoratzen dut, uste dut, telefonoa esperantzakoa, ez dakit zein zela, ekarri zituen 4 kaso, 4 emakumena, eta horietakoak 3 zeuden bereiztuta, gogoratzen zu? 3 eta bestea zegoen bizitzen bere senarrakin, klaro. Lehen aipatu duguna, lana utzia zuen, ezkontzeko tarara, etzun dirurik, eta klaro, bereiztuta, aguantatzen da izen bere senarrarekin, hori. Klaro, gaizki zegoen. Gaizki zegoen hori, bestek ere gaizki zeuden. Baina, klaro, eguiaten ziren medikon gana, eta esan, ez que estáis, sois histéricas. Estáis, tenéis histerismo, como histéricas. Behiratu barren, ikusi barren oso gaizki bizitu zirela 4 kasotan, zene hori da, nola bizitu zaren, txukontxos. Ez da oso listo izan beharrotako. Oso lako gauzak iten dire, eta garraitzen dire egite. Eta berak esaten zuen, harrituta zegoen nola zen hori, horatzen zu 4 kaso. Komentatu zuen. Eta hori beste maila batean gertatzen zaigu medikoaren gana juten geanean, azkenean edadeko gauzak dira eta ematen du, ezin ez konpondu baino baina ari hindu, ez da? Eta gero beste aldetik ere, horre baita izaten da beste arazo bat, edadismo edo infantilizazion askotan juten geha norbaitekin eta orduan esplikazio guztiak beste ematen zaio. Orduan esatezu, hemen gaude eta behar bada jarraitu egiten dizut eta ulertzen dizut, orduan zergatik esplikatzen diozu besteari, ez da? Orduan, ez dakite batzutan eta berak komentatzen zuen indarkeria modu diela, indarkeria txikiak eta baino indarkeria dela. Gero, indarkeria baita, nahi dut pixkat horre komentatu, zenbat indarkeria ematen dira bai familin, bai seme-alaban aldetik, eta kalean, hori entzuten dugu vieja, behar bada igual oain Ana
Freixasek errebindikatu egiten du liburuan esatea vieja eta vieja naizelako eta jazta. Gertatzen dena da, izan dela behar bada insulto moduan edo holase, eta orduan entzuten dezunean edo beste komentatu eta esatezu, bueno, karo, niri zarra esatea edo vieja esatea askoz gogorrago iruditzen zaite erderaz, euskeraz baino. Baina, bueno, gero instituzio aldetik lehen ere komentatu egin dugu, osea, ez baldin mazaudean pelmada ematen edo taldean edo holase, osea, desagertuta ziero. Gero ez dute zer izango, gizarte langileak eta hola, osea, azkenean paperak eta bete behar baldin badira, komplikatu badira. Eta momentu honetan, gainea, digitalizazioa dela, eta ez dugun hori menperatzen, askotan izaten dira, bueno, nik hori ez dute egingo, edo eskaera hori ez dute egingo, zeren oso komplikatua da. Eta orduan kostatzen zaigu baita bertaratzera arutza, ez da? Bueno, hori pixkat da indarkeriari buruz, ez dakite ze komentatu edo zerbait gehiago baneukan. Indarkeriari buruz nik uste dut azkenean badakigu ze heziketa izan dugun eta nondik atozen, eta orduan lehengon atzo, guain erakutsi dizut, hitzaldi bat, bueno, hitzaldi ez podcast bat egin zuten irratian, eta esaten zuten, bueno, kasu batzuk aspalditik daude feminismon, eta orduan esaten zuten ezken lehen, genekien zein izan zen, ez dakit arazoa izan zitula edo lako zerbait, baina, bueno, inor esan mogitzen, gaur egun denuntzia baita laguntzak eta badaudera, ez da? Orduan, ez dakit noraino, edo ez dakigu noraino, konstientea gera, edade batean, ze indarkeria daukagu inguruan. Orduan, konstientez bagea, ez dugu denuntziatuko. Orduan, indarkeria batzutan iguesten etortzen dira ondoan daukasunakin, lagunen artean, taldetan, seme alabeen aldetik, eta, bueno, ez dakite, eta horrek bai egiten du izatea, depresioak, estresa izatea, eta lehen aipatzen zenzunuena, batzutan ez dakigu ze gertatzen zaigun, eta orduan fizikoki ez daukagu ezer, baina, bueno, eta medikoaren gana juten zea, eta, bueno, ez dago ezer, ez da? Bueno, ez dakite horre momentu utziko dut, bueno, bai, anak, baina, bueno, ez dakite zure gaia zan, edo, bueno, ordaindu gabeko zaintza, kaltea handia egin digu, azkenean datuak eta badaude, emakumeak egiten dugu, uste dute dela eunetik berrogei, da, nola deitzen den, bai, etxeko lanak, baina, bueno, barneko produktu gordina, suposatzen dula munduan, 10 bilioi. Bezke hori behiratuta dago ezak hemen bakarrik. Bai, bueno, badaude bat. Bai. Datok ere ezin dire beti ziurtatu, ze aldatzen dira gumaten dira, baina da orokorrean, munduan zehar, gertatu den. Gero, lan eginda beltzean edo gure garaian, gogoratzen naiz, enpresak bialdu egiten zuten baita lan batzuk egiteko etxean, eta orduan, karo, horre sekula ez dugu izan, ikusia, ez da? Eta orduan horri baita pensioen arazoa ekartzen du. Eta gogoratzen duzue, Franko garaian, Franko busgarra bukatuta gero hori itxentzun. Osa, jende emakume bat lanen ari baldin bazen kanpoan,
bialtzen zuen etxera, bialtzen zioten, gaina dote bat ematen zioten etxean gelditzeko. Seme alabak eta senarra ongi zaintzeko. Esan edut, horrek ze suposatzen du, eskotizatu eta duzen oski. Eta hori urtetan, eta gero, nekanek txarra gero gainera. Igual pixkat etxeko, ekonomia pixka laguntzeko, igual lanka eskarra bino kotizatu gabe, eta horregatik ikusi ditugu ze aldea dauden pensioten eta hori. Kotizatu, pensioak eta gero eskubide pilo bat egantzen dezulako. Baina oraindik ere badaude emakume batzuk azkenean lortzen dut diru pixkat eta nire kapritxotarako eta hola entzuten da hori. Eta gero beste gauza bat da, hori pixkat utzi egin dut ez do, baina baita gure hizkuntzan ere askotan esaten dugu, ez du lan egin etxean geratu dalako. Eta orduan nik uste dut kontuan uki behar degula, komentariok horiek egiten degunean, ditugunean, kontu zibili, zen lana, ez dekuste emakume bat dagoenik lan egin ez duna. Beste gauza bat da, eta forma zutzena nola da? Ez du enplegurik izan, lan egin du, baina ez du... Bai, hori da, nire lan egin du. Baina kalean askotan hitz egiten degunean hori ez dugu bereizten. Dela, egun baten oin dela demora asko ez dela, entzun nuen, esaten zuen, gizon batek bere emaztea balin badauk etxean, etxeko lanak egiten, bera lana egiten, lasai, biek lana egiten dutena baino, baja gutxi hartzen omen ditu gizon horrek. Hori nunbait irakurri dut. Izan datek, ailegatzen dira etxera nekatua lehen, bakizu ez, zapatillak, egunkaria jarri, bakizu. Sección feminista. Bai, feminina, bakizu, badaolako, nekaton. Bai. Eta olakoak, orduan, klaro, etxea ailegatu, dena egina, besapuesta, ping-pong, eta, klaro, deskantzatu. Bai, egia da, datu batzuk askotan esaten da oaindia gizonak ere parte hartzen dutela, baina nik uste dut responsabilidad guztia eta asko egiteko bai. Hori da beste gauza esaten dutena. Emaztea laguntzen dut, edo nire neska laguna nola laguntzen duzu. Osea, zukere parte hartuko duzu, edo nola? Bion gauza. Hori, eta, azkenean esan desuna, ez zitzaien interesatzen, emakume, eta gero beste galdera izan da, batzutan, umeak izateko, asmoa daukazu, entrevistak egitea juten direnean lanen bila, eta umeak izateko asmoa daukazu, eta esatezu, eta zuri zen ajola zaizu. Baina, azkenean, ekonomikoki, ez geha rentableak. Dena luzerako du gai honek, baina ez gara luzertuko gehiagi igualez. Jarraitzeko nik ingo du zaintza, ze hau dena zaintza da, baina baita zaintza, baina gu sartzaroan ze zaintza nahi dugun izatea. Gaizki gaudenean eta hori, momentuz ongi gaude, dituko dugu hori, eta hori. Adibidez, orain dela urte batzuk insersok egin zuen enkesta bat, 187,3 persona helduak, pensionista, jubilatuak, etzun gaur eguneko egoitzetara joan, residentzietara, etzun joan nahi. Eta nahizik eta elbarritua egon edo gaizki egon, eguneko 78 da iristen da. Zan nahi dut, pensatu dut, alare ez dutela nahi. Bueno, jarrai duztakegu. Bale. Bueno, pues hori, ikusteko nola den. Zer gertatzen da hemen? Hemen egoera dakoegu, gaur egun baditugu leku batzuk, eta momentuaz, niri baten galdetu zidaten ez da, eta niri esan dut nik ez dut joan nahi, holako gaur eguneko egoitzetara, eta nire bezala bitu zen jende. Orduan, izan marko luteke zerbait denean, zerbait publikoa, noski,
Ze gaur egun badaude hemen Nafarroan, ni adibidez Nafarro, baina, bueno, Euskal Erkidegoan ere da antzeko parezido, vamos. Etxeko zaintza, zaintzaia lehenbiziko ongi baloratuak, prestatuak, behar dute baitare egoitzetan edo dauden lekutan, eta baitare etxetara joan behar dutena. Eta gero, etxeko zaintza, gaur egun 2 ordu gehien ez da, eta adibidez, konseilariak ere, berak ere pensatzen du, ez dela nahiko, hori mejotu behar dula, hobetu behar dula. 2 ordu gehienekin ez du egiten, behar da asteburuak ezago duz ere, postuk esan duzuna, gaur genik bizilaguna tortzen zaio goizean, bere zenarra da oso parea bizidena, oso zarra dire biek, Andrea boeto dago, baina zenarra asko zargoa eta asko zelbarregoa. Goizen joaten zaio persona bat, rato bat, dutxatu eta bere zeak egiten dizkio eta punto. Baina gaur esan dit, jotobatu lehen ez esan dit, atzo, bakarrin egon eta laguntzeko, gizona gaizki bitzen da, ez da etxetik ateratzen. Orduan, sofatik altxatzeko berak, berare, imaginatu, antzeko parezio adinak. Eta laguntzeko, 2 aldiz erori zitzaion, eta ezin izan zuen mugitu, klaro. Eta orduan, oso handia da zenarra, deitzu zituen semek, urbil xamar bizi da, minalare, hori, esan edut hori da. Azte burutan gauza bera, ez dago zer. Orduan, berez, biharruko luke hori, jendea prestatua, ongi prestatua, baita ere psikologikoak ere, eta bestela ere. Gero ze gehiago dugu, eguneko zentroak. Eguneko zentroak daude, goizan eramaten dituzte 6-7 ordu, pizkat familiko edo dagoen lekuan harintzeko. Baina hori ere oso eskasa. Hori dena, konseilari berak esaten zuen, bera pasatutako informe baten. Badaude beste aukera batzuk elkarlaneko bizitzak, etxe bizitzak jikia direnak. Hori bakoitzak nik uste dut, aukeratu behar dula zer nahi duen dauden panorama honetan, zer nahi dut bakoitzak aukeratuko du nahi duna. Baina bai, izan marko luke bere etxetik hurbil edo bere inguruan tik atera gabe. Zer nahi dut. Batzutan igual, gero egoitzak daude, bitu non dauden, normalen oso ondiak. Nafarroan bat daude, 78 uste du direla, publikoa bakarri daude 2. Lizarran dago, Santo Domingo, eta hemen El Vergel publikoa, 2. 100 piko plaza, Lizarrako ditula 80 inguru. Eta gaineko guztiak edo ja gehiena dire pribatuak. Pribatuak, claro, ikusi dute jendea gero eta gehiago sartzen ari garela, oza egiten dute. Kriston residentzia montatu, negozioetxeko. Kriston dirutzak horretzen nahi dire, nik entzuten dudanez, prezio batzu, bueno. Eta aparte, ez dago jendea oso guztera, oso ezea handia daude. Adibidez, hemen badago, hemen urbile dugu, Misericordia, 100 piko plaza. Imaginatu zen mortu, Bueno, zakin nola bizidien barruan. Nik ez dut ditu gaizki, baina, bueno. Oso gaizki zaude oso larri, eta azkenean ez duzula beste remedio nun batera eraman bazaituzte. Igual etxean ezin delako daten ditu. Bino alare, gaur eguneko horiek nik ez nituzke nahi. Ez nituzke ez da aipatuko hori. Publiko, ni badakit El Vergelen eta horietan hasia ziren egiten personan, arretan, handia da, piko, plaza 160 zekten bat, baina nukleo txikia bezala, esan nahi dut, masaikoak eta hola, baina, klaro, hori itxeko pasatuko dieni pensatzen dut urteak, jendea prestatu behar duzu hortarako, esan nahi dut, hor langileak zaintzen dituztenak eta hori guztiak, klaro, igual badamazkite 20 urte edo 20 piko urte, gagian, aldatu behar da. Eta izan behar dute aukerak, administrazioak edo prestatzeko jende hori, izateko behar duten tratua, eta hori ez. Jende gehiago sartu,
Horietan, eske, olako egoitza batan, zu bizitza guztian haituzera zergak hemendik, zergak handik, eta gero sartzen zara eta pagatu behar duzu 3.000 euro eta gehiago entzuten ditu presentzia askotan. Hori da lotsagarri. Osa, hori izan marko luke, bizitza eta gero azkeneko zea horiek ere duinak izatea. Nik ez dut ulertzen. Orduan, badugu lan asko egiteko hor, jendeak aukera dezala, pues igual jo nahi du ez dakit zer residentzia, pues bale, ni libre, ni saiatuko naiz, etxen egoten ikusiko dugu zenba denbora. Baina, bueno, ez dakit. Hori pentsatu eta egia da, behin parlamentoan egon ginenin, galdetu nien parlamentari eta, claro, zuek gaztea zarete, eta orain lanen ari zate, eta ez duzu pentsatzen, claro, bizimodua, o bizitzaia, claro, bereta, gure helmugara, letzen ari gara beste batzu, baina hurbilago gaude. Baina zuek pentsatu duzue zein gozen duteke, ez da pentsatzen gara hortan. Baina bai galdetu behar diguzuela, eta adibidez, konseilariak egintzun, egin du egin dela gutxien kesta, eta justo inzersoko datun araberako datuak emaitzak eman ditu ere. Esan nahi dut, orduan, nik uste dut hori bai dela, hori. Eta ni pentsatzen dut, jubilatzen zarenean, pues egun baten lanen zaude eta esegitzen dizute langile bat bezala lana ikia eta hori. Urrengo egunik jubilatzen zara eta pasatzen zara linbora, ez? No zer. Ja, ez duzu ezertako balio, pues nik uste dut baietz. Batzuetan burua joango zaigo, beste batzuri joaten zaie. Baina esan nahi dut, aportatzen aldugu nik uste dut gizarte honetan. Eta, bueno, dena dela badugu asko, orain borrokatzeko, eta emakume bezala asko. Orduan, gu astelenero elkartzen gara, astelenetan eta hola, baina baita ere, gaztengatik ere oiukatzen dugu, zehatan kontzentrazioetan. Orduan, eskatuko nuke, gizarte guartzeko pixka bat zertan gauden. Ulertzen? Bueno, pixka bat hori, ez dakit, zerbait nahi bazo galdetu daula, baina... Gotu duzu? Bueno, ez dakit bai, bueno... Eskatuko txalo bero bat. Eta ez dakit publikoak duen galdaren bat, bestela... Bueno, ja, denak ez hau nahi txugo, baina... Nahi du galdetu gauden egoeran gaudela eta inflazioa dena. Inflazioak nola eragingo du guzti honetan? Izugarri, bitu. Pensatu ze pensio txikiak ikusitugun batzuk horretzen duztela, bale. Zuk imaginatzen, bueno, egotzen dutela, ez ditu nola, zemat igoden bizimodua, argi indarra, gaza, eta abar. Orduan, badago jendea, berogailua bizten ez duena. Ja, azteko. Ulertzen, bitu nola dagoen. Eta holako pensio kaiskarrakin, zuk nahizik eta euneko bosta, euneko amarra, euneko hogeia igota, imaginatu, 500 euro itxituzula egin bider. Hogei, haber zemat atzatzen, zemat igotzen da? Hori batek, parlamentari batek esantu hon. Nire inguruan, horren inguruan badago persona bat 700 eta ez dakizemat 50 euro kobratzen ditula. Eta horrengo igorak inguk esaten genuen IPC-rena, KPI-berena gaizkitzeola, gehiago horrendu bat zutela aurtengo ez. Eta santzut. Berari, posteunta $70 santzut, $70 inguruko pagatxo bat eman zioten. Eta zenion, bueltan tokatu zen izenion. Eta zuk uste duzu, 700 euro eta zakizematekin, etzun bukatuko ongi hilabete, ez da, zitzaion, txiko. Eta beste eman zioten puxka horrekin uste duzu baita. Zanio, klaro, ikusten ituen hor parlamentaria gondoan, zanio, klaro, soldata bat duzunean ezagizea, hori, baina bizi behar da horrekin. Bueno, alde batetik beste aldetik, konprobatuta dago, batzuk egoten direla, behatzik arte, ni Tolosa ezautzen dut, eta orduan jubilatuen egoitzara juten dira, kartaz jokatzea, edo denbora pasatzea, kafetxo bat, eta orduan behatzitan irtetzen dira handi zeren kalefazioa dago. Orduan etxea joan, eta zerbait afaldu, eta ohera, ez da? Eta justu gaur irten naizenean honea etortzeko etxetik, esaten du, Tolosaldeko 4.000 etxe bizitza jasatzen dute pobrezia energetikoa. Orduan nola gauden eta egoera hontan. Eta gero, gauza bat, pensioki ikusi duzu ze aldaketa dagoen batzuk bestera, eta batzuk ze pensio kaskarra dituzten.
Baina gero esaten dute, pentsiok ordaindu baituzten edo ego batzen, pues pagatu behar dugu estatu maila, no? Ez da gitzen pagai milioi, eta esaten duen jendea, nolari dire hori kejaka hor? Holako milioiak hori, milioiak, baina ez dakizu batzuk ez dutela zer kobratzen, kasi duzue, edo nola? Baina, klaro, ze gertatzen da, gero ez dagoela dirurik, ze pasatu zen polsatik, Seguridad Sozialeko polsatik. Jendela urte batzuk, bankuk reskatatu bat ziren, kriston milioi pila atera zituzten, ez dakizen 1000 eta piko milioi, ez ematzen, pasada bat, eta gero gainera ez dute ezer itzuli, eta urtero badute kriston irabaziak. Horrez dago eskubiderik. Zuk izazu hori banko batekin, eta zenbaki gorriakin zaude berehala. Bai, eta gero gainetik zerga ordaindu behar duzu. Baina ez hori bakarrik, gero badago Seguridad Sozialeko polsa horretatik, diru pila bat ematen dute, adibidez gauza batzuk horrekontutan sartu behar zutena, adibidez. Amatasun bajak, aitatasun baja, hori berez, ez dire, zure laneko zea, bestelako historia, eta jende asko badago hor pila bat, inoiz kotizatu ez duna, inoiz gu bezalako tiki batzuk, baizik handiak hortik horratzen dutenak. Eta bueno, orduan jarraitu beharko dugu borrokatzen. Horregatik jarraitzen dugu borrokatzen, nahizik jubilatuak egon. Hau izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko gurekin egotearren. Bihar jarraituko dugu Saloako 25. urte hurrena ospatzen, eta hurrengo astean egon gara Karrikirin, Kondestablen eta Katakaran. Beraz, eskerrik asko.